Aupa equipo, Arratsaldeon. Arratsaldeon a los que estáis por YouTube, Arratsaldeon a los que estáis por Instagram. Estamos comprobando la conexión. Arratsaldeon equipo, Arratsaldeon guztioi. Espero que me veáis bien. Arratsaldeon, muy buenas tardes a todos los que estáis por YouTube, también por Instagram. Me interesa más que estéis por YouTube porque quiero compartir la pantalla, porque os quiero... El directo de hoy no es un directo normal, es un directo especial. Eta, antes de continuar, avisaros de que voy a hablar en castellano porque quiero expresarme bien, quiero comunicarme bien y luego después, seguramente el día de mañana, pues podréis ver este directo con los subtítulos en castellano, pero como quiero expresarme bien, quiero comunicarme bien y se me hace más fácil en euskera, el directo de hoy va a ser en euskera. Ongi etorri a los que estáis por Instagram, ongi etorri a los que estáis por YouTube. Arratsaldeon guztioi, dakizuen bezala, gaurko zuzeneko honetan, lehenik eta behin, nor naizen, azalduko dizuet, ezagutzen ez nauzuenentzat, gero baita ere azaldu nahi dizuet nola nire bizitzak azken 3 urte hauetan 180 graduko buelta bat eman duela, dakizuen ez batzuk nik kirolari nintzen lehen, gaur egun coach bezala nabil, eta 180 gradu buelta emateko eta gaur egun dudan bizi kalitatea eduki ahal izateko, erabili ditudan herramientak, funtzionatu duten gauzak konpartitu nahi dizkizuet gaur zuekin, bai zuekin eta baita, nire bezeroek erabiltzen ari den herramienta horiek eta funtzionatzen ari zaizkienak, bizitza hobe bat sortzeko. Amaieran oparitxo bat ere izango duzue, jokutxo bat egingo dugu eta joko horren arabera, opari bat izango duzue. Instagramen zaudeten hori guztio izan, YouTube zaudete, YouTubera pasatzen bat zaudete, askoz ere hobeto entzungo duzuela gaurko zuzeneko hau. Labur esan da, dakizuen bezala, dura 3 urte hasi nintzenik, coachingaren mundu honetan, aurreko 7 urtetan profesionala izan nintzen, kirolari profesionala, pilotari ibili nintzen, eta kontratu amaitu zitzaidan, ez nuen nahi eta utzi pilota, bai? Ez zidaten renovatu, azkeneko urte terdi oso txarra egin nuelako, zergatik egin nuen oso txarra, eina handi batean, betian izan naiz oso perfekzionista, gauzak ondo egin nahi izatekoa, eta guzti horrek ematen zidana zen, emaitza bat kontrolatu nahi izatera, ez? Irabazi nahi izatera, ongi ikusi nahi izatera, eina handi batean baita ere, gero arakatzen zoaz, eta gurasoak, nire aitak beti bentsat ondo egiten nuenean zoriontzen zidan, eta gauza gaizki egiten nituen, bronkatxoak jasotzen dituen. Umeark, Asierark ikasi zuen, emaitza ona baldin bazen ondo egin da zegoela, emaitza txarra bazen izkutatu bartzela, etzela erakutsi behar, bai? Eta horrek ematen dizuna da, presio handi bat izatera zure barnean, zatik uste duzu, balioagarria zarela, zoriontzen zaituzte, baliotsua zarela persona bezala, emaitzak ona badira. Eta emaitzak ez badira txarrak, zur persona bezala gutxiago balio duzu, eta orduan izkutatzen duzu, bai? Orduan, beti diot, aurrei zuzentzen garenean, egiozue baliotsu berei jarri duten intentzioagatik, nahiagatik, esfortzoagatik, eta ez lortu duten emaitzagatik. Hori esan da, zer gertatu ditzaidan, presioa handia jarri nuen buruari, 100% enfokatu nintzen pelotara, eta horrek ez zidan, presio horrek ez zidan uzten ni neu izaten kantxan. Loturik sentitzen nintzen, ez nuen disfrutatzen bate, sufritu egiten nuen, horrek eman zidan emaitza okerragoak lortzera, emaitza okerragoak ematen zidan zen frustrazioa handiagoa, eta ez duen, baina ni dena egiten ari naiz, osasuna nutrizioa zaintzen dut, entrenamendu fisikoa zaintzen dut, arlo mentalan ere alegintzen naiz, entrevistak ikusten, beste kirolariak zer esaten duten entzuten, alegintzen ez guzti horretan, eta alare ez duten maitzarik lortzen, eta guzti horrek ematen zian, frustrazio handi batera, haserraldiak izatera, nire buruarekin, eta baitere, gurasoekin, askotan partidotara joan, eta etxerako buelta izatetan, haserreak, negarrak, eta, guzti horrek ematen dizuna da, sofritzera, ez, eta lehen nire ametsa zena, ez, kirolari profesionalizeta eta kirolaz bizitzea eta pelotaz bizitzea eta gustatzen den hortaz bizitzea, ametsa, bilakatzen zu ametsi berdina, sufrimendu iturri bilakatzen zu infernu esan duen bezala, bai? Horre guztiak ematen dizu, gero eta zama handiagoa bezala zure motxilan, emaitzak txarragoa direnez, etorkizunerako beldur gehiago etortzen zaizkizu, eta biharko egunean zer, eta kontratu berritzen ez behate zer, eta guzti horrek ematen dizuna da, gero eta motivazio gutxiago izate, eta gero eta gogo gehiago izatera usteko jarraitzeko baino, bai? Eta hor, burruka horretan, nik uste beste kirolari asko gaur egun nirekin hasten direnek, hortik hasten direla, horrelako situazioa pasatzen ari direlako, eta kirolariak momentu horretan asko sufritzen du. Eta gainera, baldin bazara, autoestima eta autokonfidantza gutxikoa, zu zure buruari kulpa bezala botatzen diozu, hasten zara esaten nire gatikan dauden nire gurasoak sufritzen, nire gatikan sufritzen dute bestek, eta kulpa horrek ematen dizu, benetan,
zulo bez batean sartzea eta sufritzea eta gero eta gehiago sufritzea. Neri ematen zidan zen, nola nire balioa uste nuen, emaitzen araberakoa zen, ja ez nuen nahi inork ni ezagutzerik, orduan eta anonimoago pasa orduan eta hobeto, leheno gaztetan nahi zenuenan fama eta jendeak ezagutza, jendeak ikustea justo kontrakoa nahi duzu, desaperzibido pasatzea, beldurra handia duzu laguna galtzeko, familia galtzeko, zergatikan uste duzu bereik maite zaituztela egiten duzun gauzagatik, nahi duzu ikusia izan, eta gero konturatzen zara eta ikasten duzu, benetan maite zaituztela bai zure gurasoek, bai lagunek, zaren personagatik, eta ez kirolari profesionalizatagatik, edo titula lortzeagatik, edo lortzeagatik, daukazun hori lortzeagatik, baizik eta persona bezala bereiekin norzarenatik. Baina orduan egiten dituzu hori galtzeko beldurez gauza asko, berei egingo, ez da zenuke beldurri egingo zen dituzkenak, mundu guztiai laguntzea, eta ez dakiz zer egitea, eta besteari hau eta gero jasotzen ditut askotan decepzioak. Hau kirolari dagokionez, baina hori denak kirolaria beti diot, naiz eta zuek profesional bat ikusi kirolean jokatzen, ez da partidua jokatzea eta etxera noa, edo ez da 2 orduko entramendu egin da etxera noa. Kirolaria konstantemente dago pentsatzen, nola hobetu dezaket nire elikadura, nola lortu ditzazket emaitza horiek, eta guzti horrek ematen dizuna da, ez kirolan bakarrik afektatzea, baizik eta eguneroko bizitzan afektatzea. Eta nire afektatu zidan, bilakatu nintzen hasier bat, askoz ere tristeagoa, askoz ere apatikoagoa, askoz ere reflexiboagoa dena pentsatzen nuen orduan, leheno nintzena askoz ere presenteagoa, askoz ere autentikoagoa, galdunen autentizidadea, ez? Jarri nituen maskara bezala, zergatik konversazioetan ere bai, neuen konversazioetik kanpo ongo banintza bezala, ez? Pentsatuz, zer esango dute hau esaten badut, edo nik hau esango nuke, baina ez dut esango zergatik igual barre egingo naute, edo autoestima guztia galtzen duzu, baina zuk uste duzulako autoestima, autobalorazioa dagoela segun eta zure emaitzak, bai? Eta horre guztiak ematen dizu, esan dudan bezala, sufritzea ezkirolean bakarrik, baiz eta eguneroko bizitzan ere efektu handi bat edukitzea. Beldur zarelako, besteek zer pentsatuko nahitaz, zer esango dute, akats egitea beldur handia diozu, besteei zure buruari, eta gero, beraien hitzek ere mina handia egiten dizut, ez? Naiz eta beraien hitzak animozkoak izan, edo azkeneko partiduan enizun ondo ikusi, baina aurrera azazloak esea, edo beste zerbait sartzen badizute, oso vulnerable zaudenez, mina handia egiten dizu, eta horruak ematen dizu baitere, rabia suposatzera eta harreman horiek txartzera, bai? Bilakatzen zelako, bestek zer esangoarekin, beldur, min egiten dizutelako beste hitzek, eta beti diot, beste hitzek nire ustez, ez digute min egiten, baizik eta gure ispilu egiten digute zerbait ikasteko dakagulako. Tesitura horretan, beste batzuk alkoholera edo parrandara botatzen duten bezala, nik nire plazerrak edo nire dopamina beharrak, bai? Zergatik gogoratu, dopamina da plazerra, eta serotonina da, barren lasaitasuna edo zoriontasuna ematen duguna. Nik atrakoia jotzen dituen, janarekiko, nik janarekin ematen dituen atrakoiak, noizik eta bain parranda beharrak ere bai, baina, ez nintzen ez tabakora ez jotzen alkoholea normalean, ez parranda bain modu natural batean, baina bai janarekin baitzen ditula hor atrakoi horiek, eta gero ematen zidan horrek da, oraindik eta kulpabilitate sentsazio handiagoa, bai. Hone guztiarekin tesitura horretan, beti diot, nahiz eta zure buruak, egoak, nereak, esaten zudian, jarraitu, sufritzen jarraitu, eusten, ametxari ez dakizer, zergatik zuk pelota gabe zintzara zoriontsu izan, 4 urtetik hori da nire pasioa, nire familia guztia, nire ametxe, nire pelota, sufritzen bazaude bizitzak bere lekuan jartzen dizu, eta seinaleak ematen jarritzen dizu. Sufritzen bazaude ez da bidea, bai? Baina aixerrek egotikamente obsesionatzen garenean, itxutzen garenean, jarraitzen dugu, eta iritsi zen gaur egun esaten duena zorionez, ez zidaten renovatu eta etxera bidali zidaten. Garai hartan niretzako izan zen ikaragarrizko frakasoa. Beti diot, egoan dut, sentitzen nintzen nire burua frakasatu bat bezala. Esaten nuen, frakasatu bat naiz, nire buruari esaten nuen, frakasatu bat naiz. Eta hau esplikatzea zaila da, momentu horretan zer bizi nuen, baina bai sentitu nuela, ondoa jo nuela momentu hartan, eta bai sentitu nuela, barruan zerbait etengo balitzeiake bezala, bai? Nik ez naiz inoiz guraso izan, ez dakit zer den seme bat galtzea, ez dakit horrelako bat zer den, baina konturatu zaitez zuek zerbait asko maitatzen duzuenean, seme bat kasu honetan, edo harreman bat, edo zerbait asko, eta hori galtzen duzunean, horrek suposatzen duen mina, bai? Nire kasu honetan zen, zerbait etentzitze dela bezala sentitu nuen garai hartan. Eta inflexio puntu handi bat izan zen niretzako, zergatikan, ekonomikoki ere bai, ez negoen momenturik hipoteka handi batean sartuta negoen, Euriborra gorakatzi joan, eta
geratu nintzen paroan, geratu nintzen pelotari gabe, parori gabe, paroan, eta momentu horretan, denak esaten dizutena, nik irakaskuntzarako ikasketak egin nintuen IBEF ikasi nuen, gero kapatera nuen, irakaskuntzara bideratzen nuen nire bizitza, uste nuen kirolari bezala profesional urte gehiago gonitzela eta gero irakasle bezala sartzeko asmoa ziren, eta gurasoak eta lagundu nahi horretan beti esaten dizutena, bidali orain kurrikulumak eta nonbaiten hartuko zaituzte eta aterako zara aurrera zu ere bai, baina ez dakit zergatik hor barruan sentitzen nuen, nik sufritu nuen guzti horrek eta jendeak esatea profesionala baldin bada zoritxu izango da, edo lo que sea, eta barruan sufritu nuen guzti horrek zerbaitetarako balio behar zuela eta norbaiti laguntzeko balio behar izan zuela nire esperientzia. Esaten nuen bestela, sufritu da inbeste, eta horrein zer, irakasle bai, probatua nuen praktiketan, COVID-arengatik eta deitu zidaten praktiketan aritzeko, eta probatua nuen, eta gauza bat zen oso errez egiten nuena, irakasle izatea, hezkuntzan eta gustora, baina ez zidan betetzen. Azkenen nire izateko moduare bai, txikitatik amaldin bazaude, kirolari profesional bezala, objektiboa jarriz, eta zure burua bultzatuz, eta beti nahi duzu progreso baten egon, eta nire burua ikuste orain, hau da egin behar duzuna, hau da zure ordutegia, eta ikusten nuen, hasieran bai ez, aspertuko nintzela bezala, 10 urte, 20 urte, gauza bestek esandakoa egiten, eta gauza berdinak egiten, ez nuen ikusten, bai? Ez nintzen horri ikusten, eta orduan egin nion kasu gehiago barruan sentitzen nuen ahots horri, esaten zidana, ez, hemendik atera behar duk, eta hau norbaiti laguntzeko balio bar izan behar dik sufritu duken hau. Eta orduan, guraxoi pixka eta aurka eginda, pixka baina gehiago, independizatu egin nintzen, eta hasi nintzen Madrileko coaching eskola baten zertifikatua ateratzen coach profesional bezala lan egin ahal izateko. Nire amak 6 hilabete eman zizkidan, zergatik nire egoera oso zaila zen momentu hortan, esan duzuen bezala nire paroak ia hipoteka zaten zidan, eta orduan egin behar izan honena nituen ahorroak bota behar izan nituen hipoteka jisteko, zergatik bestela Euriborrarekin kasi paroren pareko geratzen zitzaidan, eta orduan ahorratu nuena izan zen ikaskuntzan eskola hortara sartzeko eta kurso hori egin ahal izateko. Eta hortik aurrera, hasi nintzen goizeko 5etan jekitzen nintzen, egunero eta nirea zen ikasi, eta gero praktikan jarri, ez? Hor eskolan zorionez bat zegoen bolsa bat non jendea laguntza behar zuena, eta nik praktika egunero pasatzen orduak, eta obsesionatu nintzen hortara, bai? Coach bezala lanen egitera. Nire lehenengo 30 euroak nire arrebak emantzizkidan, bere ustez lagundu nirelako. Eta hortik hasi nintzen pixkat coachingaren munduan, ez? Gero, hasi zitzezkidan kirolariak etortzen, jendea, eta azkenean beti diot, zuk emaitzak ematen bai dizkozu jendeari, del boka a boka jendea iristen da. Bai, askotan, zer egin behar dut, edo, ez dakit zer gehiago, ez lasai egon, jarraitzen baduzu emaitza honak izaten, izan zu okina baldin mazara, ogi hona egiten baduzu, lasai egon zure okindegien negozio ondo joango dela. Edo masajista baldin bazara, masajista berezi egiten bazara, ona egiten bazara, lasai egon zuk bizitza aterako duzula. Baina, orduan, zer behar duguna da pazientzia eta gustora egitea lana. Zergatik, niretzako gaur egun hau egitea adibidez, igandea da, eta ez da lana niretzako, bai? Eta gaur goizan saioa izan dut formakuntzen erekin daudenan, eta igandea da, baina ez da lana, nik gustoz egiten dut. Eta zuetako zerbait gustora egiten duzunean, bai, ez zaizu lana bilakatzen da, orduan hor ona, berezia bilakatzen zara, eta gero merkatuak ematen dizu, horren rekonpensa bat, bez? Gai zarelako beste bat, gai ez den problema horiek soluzionatzeko, bai? Eta orduan, nik uste, horregatik izaten ari naizen exitua gaur egun. Gaur egun, hori nondik iristen zaizu, hori iristen zaizu, batetik zure barruko beldurrei aurre egiten duzunean, eta zerbait segurua edo materiala begiratu beharrean, begiratzen duzunean zure ongizateari, zergatik, zenbatzat izentzuten dugu. Ez zu karrera hori egin, zergatik horrek ez daka salidarik. Lasai egon, zuk zerbait gustatzen zaizuna behin eta berriro egiten baduzu, ona bilakatuko zara eta horrek izango du salida. Baina, erakusten digute beti jarraitzea, bizitza seguru bat edukitzea, bizitza, esango dugu, ekonomikoki ondo moderatua dagoena, eta orduan, atera, egintzazu ez gustoko duzuna, baizik eta salida duena. Eta hori da lehenengo akatsa, bai? Zeratik, bizitza segurua, ez dakazu inoiz kanpoan, dakazu barruan, zure konfidantzitza zeure buruarengan, zeratik, zure, igual, biharko egunean lanpostu hori bukatuko zaizu, eta etxera bidaliko izute. Baina, zuk nola hartuko duzu hori? Hartuko duzu zenez, eta horrein zer egingo dut paroan eta nola noa, edo hartuko duzu, zure, bukatu bat bada potentziatzeko duzteko. Orain lanpostu hobe baten bila noa. Nire buruan konfidantza duelako, balio duelako, eta hau egiten hasiko naiz egiten
zerbait gustatzen zaidana. Orduan, ez da inbeste zer gertatzen zaigun bizitzan, baizik eta gertatu zaigun horrekiko zer perspektiba emateko gai garen, ze interpretazio egiteko gai garen, lanetik bota naute, ze interpretazio egiteko gaine, zer sentitzen du da niretzako putada handi bat, gauza txar bat, da niretzako aukera berri bat, bai? Orduan, konturatzen zara gauza gertatzen direla, neutroak direla, eta gero gaitasuna dakagula guk emateko perspektiba bat, eta perspektiba horrekin hasteko etorkizun bat visualizatzen, ona edo txarra. Eta segun eta zer gauden visualizatzen ona edo txarra, hori da apurka sortzen goazena. Nik gaur egun, azkeneko 3 urte hauetan, esan dezaket aske bizi naizela, oso aske, baina ez da askatasuna ere bai, diru desente irabazten duelako eta nahi duna egitea dukadalako, ez da askatasuna nahi duzun momentuan egitea. Ez, askatasuna da zure bururekiko kontrola edukitzea, bai? Zerra kontrola edukitzea? Gauzak nahi izatea eta nahi horrek zuri on bat egitea, adibidez. Ez izatea, ez gaur nago orain hemen igandea eta ezin dut lanik egin, igandea delako, adibidez, eta ez, askean ez, nik nahi badut egiten dut, eta orain gero afaltzera noa lagunekin. Eta gero bihar goizean jai hartu nahi badut, jai hartzen dut. Eta nire egoak buruak, ez, baina lan egin behar duzu, produzitu behar duzu, ez, jakitea zure buruari ez ezkoa desaten. Edo ez bihar goizean, goizeko 10etan oraindikan egotea goean jeki ezin da. Ez, hori da, askatasuna da, zuk zure burua kontrolatzen. Ez, nik goizeko bihar normalean beti bezala, 6 galdea jeiki, nire kafetxo hartu, eta gogoa edukitzea zertarako, eguna hasteko, kirola egitera joateko, kirol pixka batekin, gozadu lasai, eta eguna hasteko. Orduan, askatasuna ez daukagu inoiz lanpostu batek emanda, askatasuna dakazu zure barnean, zu zarenean, zure buruak dituen desioak egotikoak izan edo ez egotikoak kontrolatzeko. Hau da, askea zara edo dependiente zara tabakoarekiko. Ez zara gai tabakoa usteko. Askea zara janarekiko edo ikusten duzu postre bat edo jaten duzu eta gero gaizki sentitzen zara. Orduan, askatasuna nire ustez hor dago. Eta gero lasaitasuna. Gaur egun oso lasai bizi naiz, batetik zer, leheno den nolako dependentzia handia bestek zer pentsatuko honen eta zer esango, eta gaur egun bizi naizelako nek badakidelako nola bizi naizen, zein kontzientzia lasai dudan egiten duen gauza bakoitza egiten duelako nahi on batetik eta orduan besteen iritziak ez didate afektatzen. Eta zerbaitek afektatzen badit, ikusten joku bat bezala hartzen dut, ez inoiz bere kulpa gotatzeko ez baizik eta ikusteko zer daukadan nik ikasi beharra. Zeratik hau beti diotxo eta bezero guztiekin ikusten dudana da, eta nik ere bai, zerbaitek mina ematen badizue, bestek esandako zerbaitek da, zerbait daukazuelako zuen barnean ez dakizuena, eta zuek egiten duzuena inkontzienteki, edo zerbait ikusi nahi ez duzuena, edo beldurra ematen dizuena ikustea, baina benetan badaukazuela. Orain ez dira zu ulertuko adibidez hemen, baina dena ispilu da. Hau da, zure besteikiko botatzen duzun juizioak, opinioak, zure ispilu dira. Zuk ikusten duzu adibidez kirolari bat ezaki zer gesto egiten, eta zuretzako izango da txulo bat, bai? Eta bestearentzako izango da, admirazioko motibo. Eta kirolariak gauza berdina egin du, gesto berdina egin du, edo hitz berdinak esan ditu. Horan da, interpretatzaia aldatzen dena, eta interpretatzaiak zer ari interpretatzen? Segun eta zuri iraganean zer esan dizuten. Esan dizute hori dagoela ondo egitea, hori dagoela gaizki egitea. Horren arabera zu botatzen duzu juizio. Orduan, ari zera gehiago hitz egiten zure iraganaz eta ez kirolari horretaz. Eta nola munduan gauden, 7.000 pertsona eta ez dauden bi iragan berdin, dena, zuk ikusten duzuna, ez da egia absolutu bat, ez nerea ez inorrena, da zure iraganaren ondorio bat. Eta, esaten dizuen bezala, gaur egun, 3 urte eta gero, zer, orain azaldu nahi dizuena da, nola lortu dudan, egoera hortan bizitzea, ez? Sufrimendu hortan bizitzea, eta gaur egun bizitzea, askoz ere askeago, askoz ere lasaiago, eta gogoz, batez ere diodana gogoa, ez? Gogoa, goizetan jeiki eta kirola egiteko, nire osasuna zaintzeko, pasioz egiteko egiten dudan lana, zaintzeko nire bezeroak bereikin egoteko egunero, eta guzti horrek ematen gogoa lan honetan jarraitzeko, bai. Eta gero, horren rekompensa bezala etortzen dena da, baita ere, egoera ekonomiko hobetzen dizula, dirua. Ni gaur egun irakasle batek urtean irabazten duena, hilabetean irabazten dut praktikoki, bai, eta gehiago. Baina, esan duena da, ez da konturatzen bagara, hori bilatzen dugunean, da justamente gutxiago sortzen zaizuna. Nik bilatu izan manuen, orain dela 3 urte, bizitza lasai bat eta seguru bat, irakasle izango nintzen. Eta gaur egun, beste bizitza modu bat dut, eta beti diot, diruak ez dizu bizitza hobeagoa edo txarragoa emango. Ez dago kanpoan. Gogoratu nik kirolari profesional nintzen, eta hasieran oso zoriontsu nintzen, eta gero frustratuta negoen. Orduan, nire aita taxista da,
Eta nik zoriontsu ikusten dut bere bizitzan. Orduan, ez dago zenbat irabazten duzun zoriontasuna ez dizu hork ematen. Gainera esango duke, orduen eta gehiago irabazi, orduen eta arima edo almaz hobea izan bartzarela, bestela diruak destruitzen zaitu. Bai, izan bartzara, uste dut orduen eta persona hobeagoa, orduen eta nahi gehiago izan bar duzu beste laguntzeko, zati bestela etortzen zaizkizun aukerak, ez dituzun aukerak diru gutxiekin eta diru askorekin dituzun aukerek, galbidera eramaten zaituzte. Aurrera jarraitu horretik, zer esan nahi zuet, lehenik eta behin, ni ez naizela inorik inora, ez pertsona berezi bat, ez inor baino gehiago, ez inor baino gutxiago, denok egin dezakegula aldaketa bizitza honetan, eta aldaketa lehenik eta behin egin behar dena dela, barrura begiratu, bai? Esan dizuen bezala, zoriontasuna ez dizu inoiz kanpoko ezerk emango, hori da oso ondo ikasi duena kirolarien bitartez, ametsa inferno bilakatu zitzean, edo gaur egun erekin dabiltzen kirolari profesionalak, futbolistak eta bar, milioiak dituzte, familia dute, laguna dituzte, eta askotan barruan daude egunero etxean, sufritzen, esan ez, hau utzi nahi dut, edo entrenatzaileak ez nahi jartzen, edo best publikoa prensak hau esan dutan izorratutan nago, orduan, ez da inoiz kanpokoa da, zuk zenbateko gaitasuna duzun, zuk zure bizitza egoera hori ondo kudeatzeko, bai? Zuk gogoratu, pentsamendu bakoitza generatzen digu guri emozio bat, bai? Nik ondo pentsatzen ikasten dudanean, ondo sentitzen naiz. Eta niretzako bizitza, kalitatezko bizitza bada, ondo sentitzen dena. Ez kanpotik ondo ikusten dena. Kirolaria da, ez dakiz zer da, irakaslea da, edo okindegia da, okina da, berdin zait. Ez, barruan zeinen ondo sentitzen da. Eta gainera ez dago kasualitaterik. Beti, zaten duena, gaizki da bilena, izan lanean, izan harremanetan, errabia botaz eta gizer, osasun aldetik ere gaizki egoten da normalean. Eta, en cambio, zoriontsu dena, berdin da zenbat irabazten ari den, zelan postu duen, alai ikusten duzuna, lasai bizi dena, da barruan berak, ondo interpretatzen durako errealitatea. Batzuek modu automatikoan, inkontzientemente, ondo interpretatzen dute. Bestek modu hartu dituzten patroiengatik edo iraganen dituzten eridengatik gaizki interpretatzen dute eta bizitza txar bat daramakite. Deno daukagu aukera berdina ondo pentsatzen ikasteko, gure buruaren kontrola hartzeko ikasteko, gure emozioak kudeatzen ikasteko. Denok, ez duzu pertsona berezi bat behar. Behar duzun bakarra da, ateratzea biktimismo egoera horretatik, bai? Eta esan ditut, ni egon nintzelako, ni kirolari nintzenen, uste nuen ni nintzela suerte txarra zuena, ni nintzela beti lesionatzen zena, ni nintzela pareja txarrena jartzen zidatena, edo niri jarritako pareja justu egun horretan ez duela suerte honik egun hori izaten, eta orduan ni nintzela biktima eta ni nintzela sufritzen zuena. Orduan, konturatu zaitezte, sufrimendua dela berdin biktimismoa. Dela, eskerosoak, eske ezin dut, edo siperosoak. Si, pero tu, eske si, pero, vale? Baina zera konturatzen zuari zarela, zure egoera esaten txarra dela, baina ari zara arrazoiak bilatzen kanpoan errudungatik, zu arrazoitzeko hor zaudela beran eta gaizki zaudela. Zu zer hori zara, zeure buruariko bilatzen arrazoiak ni hemen gaizki egoteko eta gaizki egoten jarraitzeko. Eta hori konpartitzen duzunean bestekin, lagun oso ona atrebituko zaizu esatea, hori da horrela, aldatu zu eta aldatuko dira emaitzak. Normalen esango dizutena da, arrazoi duzula, eta gaixoa, eta orduan goaz gu ekosistema hori sortzen, eta nire sufritzen ari dena. Gero nire laguna joango da, eta bere bizitza jarraituko du, eta beste bere bizitzan. Eta ni ekosistema hori sortuta, esan naiz, ni naizela biktima. Eske dala nire gurasoak erakutsi zidatelako hau, eske dala nire exak egin zidalako ura, eske, bai, nire bizitza da hemen eta orain. Bai, oso ondo dago iragana jakitea eta oso ondo dago lanketa hori egitea iraganeko eta zergatia ulertzea, bai, zergatia. Baina emaio zu zertarako bat, gertatu zaizunari. Ez bai dugu zertarako bat ematen, esaten dugu, ez zertarako, sufritzeko. Ba ez dugu ezer ikasi eta jarraitzen dugu sufritzen. Nik, esaten dituena, niretzako izan zen herida handi bat, frakaso handi bat, pelotari gabe geratzea. Eta izan da gaur egun daukaten oparirik handiena, zertarako izan da. Ikasteko, responsabilizatzeko, inoiz ez nintzela biktiman eroriko. Gertatzen den guztiari neutroa dela eta gai izango naizela modu positiboan ikusteko. Nere emozioak kudeatzeko, nere pentsamendua nik kontrolatzeko, nere burua eta ez alrebes. Eta horrekin zer lortzen dut? Horrekin lortzen duena da nire etorkizunaren sortzaile bat izatea. Nik hautatzea zer sortu nahi dudan. Gogoan izan, nik gaur egun dudan bizitza, da nik iraganean hartu nituen erabakien ondorio bat. Nik orain dela 3 urtea erabaki izan manuen, beldurretik jokatu, bizitza seguru bana izan eta irakasle izango nintzen gaur egun, eta nintzen hau dena nuen sortuko, gaur ez nintzen hemen egongo. Orduan, iraganen hartu ditugun erabakiak sortzen digute zera bat, orainaldi bat eta orainaldi hori etorkizun bat. Bale,
Erabaki hori zeren arabera dago, emozioen arabera. Ni orduan, sentitzen baduzuzuk lana uzteko beldurra, ez duzu lana utziko. Edo senar hori, edo bikote harreman hori, minak egiten dizuna uzteko beldurra, ez duzu utziko eta jarraitzen duzu sufritzen, eta hor jarraitzen dugu. Eta gero, eske gobernua, eske da nire emaztea ez nautela zaintzen, edo nire ez, dena barruan gertatzen dugu. Nik ikusten duen nire lagunak, joaten direla, eguardiko ordu bitan sartu, eta gauko 10 arte lanera, fabrikara, eta esan dut. Nolako horrelako sufrimendua. Osea, ordu bit, gero izten zara 10 11 etxea afaldu behar duzu, digestio egin gabe ohera joan bartzara, 8 ordu goizean jekiko zara duzun bezala, 9 gozaldu ezak zer, eta 3 ordutxo dituzu, eguneroko lanak egiteko, familia duzu, familia zaintzeko, kirola egin duzu, kirol pixkat egiteko, eta jasi bartzara bazkaltzen, berriro lanera joateko. Eta dena da, sartu izkiduten sinismerengatik, eta esaten duzu, Jaxier, baina, oazemak beste zerbait bilatzea, ez horrek sufriarazte bau, eta, ni nora jongonak ez zakat da estudiorik. Eta dira, denak sinismenak, sinistu arazi dituzute, ez bakazu ikasketarik, ez duzula balio, ez duzula aukerarik merkatuan, ez duzula, merkatu, zenbat jende dago diru asko irabazi duen eta ez duen estudiorik. Edo, uste duzu, sinistan duzute lan gogoraren bitartez edo estudiak eduki behar dela diru asko irabazteko, ez da horrela. Minerietan zenbat Ferrari ikusten dira, eta horiek bai egiten dute lan gogor, edo taxistak. Eta unibertsitateko irakasleak horik estudia asko dituzte, baina horri ez daude Ferrariak. Horri ez dago, diru orduan, da gehiago zuk autoestima izate eta autobalorizateta eta gustuko duzun horretan espezializatzea berezi bilakatzeko. Baina ez gara permititzen ez ditugulako beldurrak. Dena dira, beldurrak erabakiak hartzera, benetan guri ongia bat egingo ditutena. Harremanetan berdina ikusten dut. Situazioa harremanetan, ez dita aguantatzen, baina eske ni orain banantze banaiz, zer egin behar dut? Norrek aurkituko du? Eta orduan, ari gara gu, esaten, daukadana dara oso txarra, baina eske pero eta hor sufritzen. Konturatu zitez, edo kanpoko errealitatea aldatzen dugu, hau da, lana uzten dugu, bikote uzten dugu, erabaki batzuk hartzen ditugu, eta horretarako behar da barneko lanketa bat, edo hasten gara kanpoko horretan beste interpretatzaile batzuk izaten. Baina, sufrimendu dago onarpen faltan, ez dagoen aceptazio bat. Orduan, edo ni aldatzen naiz barrutik, eta hasten naiz egoera berdina beste modu batera bizitzen, egiten duena kirolari profesional gehienekin, edo kirolariekin, hau da, ez dazu kirola utzi, zergatik beretan hori da gustatzen zaizuna, baina gaur egun ez zara ondo interpretatzen ari zara errua kanpoan jartzen, entrenatzailean, bestean logesea, eta hori ere zitu sufritzen. Oazin interpretazio hori aldatzea, eta zu jarraituko duzu kirolean gustatzen zaizun hortan disfrutatzen, de acuerdo? Beste kasu batzuetan, eta nik hemen ez dut inoiz nik erabakirik hartzen, bakarrik egiten zituzet espejeatu, eta barruka hotxak ateratzen zaizue. Eta esaten duzue, ostras, uste duzu Jaxier aldatu barko nukela lanez? Nik ez dizut esan ezer. Baina zuri atera baldin bat zaizu hori barrutik, uste dut hori dela bidea. Bai, orduan, zer esan ditut, niretzako prozesu honetan aldaketa eginalizuteko, bizia zaldatzeko, bizio hobeago bat sortzeko, hasteko zure emozioa kontrolatzen zeratik, gogoratu esaten izuna, nik nire emozioa kontrolatzen baditut, nire erabakia kontrolatzen dut. Eta nire erabaki horiek alizizkit bizitza bat sortzen. Orduan, nik egiten dudan bezala, hemen eta horreinetik bisualizazioen bitartez, joaten ez etorkizun batera. Ze etorkizun bizinten nahi dut, hau nahi dut. Bale, hori bizializateko ze ekintza egin behar ditut, ze hartu behar dut, zer egin behar dut, ze 24 ordu ditut. Egiten duen ekintzak edo gerturatzen dute bide hortara, edo gerturatzen dute bide hartara. Ados, zer ekintza egingo ditut horre izteko, ados. Eta gero, hartzen duzu etorkizun hori, eta egiten dudana da, pasa iragana izan baliz bezala. Zergatikan, ni esaten nahi zen bitartean, hau egin nahi dut, hau egin behar dut, o logesea, jartzen nahi naiz ni, orain zazpitaria diren bezala xe, etorkizun batean egingo dudala. Noizbait egin nahi dut, egin behar dut, eta orduan ni ari naiz posponitzen, ez dago aldaketarik. Aldaketa etortzeko behar dut ja egin aldaketa. Eta aldaketa ja eginteko seguru eta konfidantzaz, noiz egiten dugu, ja gertatu izan baliz bezala. Orduan, gaitasun hori hartzen duzuna zure burua kontrolatzeko eta iragana bat izan baliz bezala, hasten zaraztu konportamentu batzuk hartzen. Bai, nik gaur adibidez esaten dizuena, eta horrela hautsi ditut sinismenak milaka ez, baina ehunka bai. Komunikatzen ari naiz, niri gaur egun komunikatzeko gaitasuna o komunikatzeko gai naiz, nire buruan reprogramatu naizelako komunikatzaile handi bat naiz.
Zergatik iraganean nik komunikatzeak lotxa ematen zidan, beldurra, lotxa da beldurra. Eta zergatik dut zuen lotxa? Aixeren pentsamendua zirelako, joder, trabatuko aiz, erditartamudu aiz, ez ditek ulertuko, parra ingo ditek, erderaz ez dakik hitz egiten, ez ditek ulertuko, eta guzti horrek ematen zidan zen ez komunikatzera. Orduan, lehenik eta bain barruko lanketa bat egiten da, gero aldatzeko zu, eta kanpoan emaitzak aldatzeko. Eta hau da ikusten dudan akatsik handiena, adibidez, gorputz aldatu nahi duten pertsonekin, osasuntsuago ikusten nahi dutenekin. Etortzen zaizkit eta lehen gaur egun ez dut egiten, baina dieta eta entrenamentua jarri da zu. Baina, zuk ez baduzu aldatzen zure pentsamendua, zure sinismenak. Zu jarraitzen baduzu sinisten, zarela pertsona bat gizena. Edo jarraitzen baduzu sinisten, ez zarela kirolaria, edo jana dela plazerra, dela zoriontasuna zuretzako. Zuk egiten baduzu esfortzu handiarekin, mega, entrenantzera joan behar dut, hau behar dut, esfortzua, noiz uste duzu aguantatuko duzula esfortzatzen bizitza honetan. Nekatuko zara. Orduan, zu esfortzu handiarekin gesten badituzu, jetxi nahi duzun 50 kiloak, nola esfortzu handi izango duzu, iritsi naiz. Eta ja, orduan, etorriko zizu pentsamendu berdinak. Bueno, nik ez dakat fuerza volunta handirik, orduan gaur, kirolatzi da gustatzen, ez dut egingo. Eta ez duzu egiten. Eta jana da plazera, eta ja gaina lortu dudaren, gaur pixka bat bai. Eta pixkanaka hartzen duzu berriro lehengo kilo berdinak. Eta gero esaten duzu, joder, hainbeste sufritu dut eta orain kilo berdinetan nago, eta orain kulpabilitate sentsazio batik normalan kilo gehiago. Orain, zure bizitzako emaitza guztiak dira zure autokontzeptuaren araberakoak, zure sinismenen araberakoak. Zertan sinisten duzun? Orain, ez baduzu sinisten aurrez fuerza de voluntad badukazula, persona responsable eta osasungarri bat zarela. Guzti hori ez baduzu lanketa egiten barruan, eta orduak, lanketa horrek zer ematen dit, 10 kilo jaisten naizenean, ni ez noala helburu bategatik, baizik eta bidean disfrutatu durako, ondo sentitzen naizelako, eta orduan ez dut bidea utzi nahi, eta horrek ematen dizkigu emaitzak, ematen diguna darako konstanteak izatera. Eta nik hau nola lortu da adibidez? Esan dizuela, nik adibidez beti osasunez ondo ibili naiz, baina atrakoia handia jotzen dituen, eta zergatik jotzen dituen atrakoiak, egoten nintzerako igual, 3 hilabete txapelketa bat prestatzen, eta orduan dieta guztia, arrajatabla, jana, gramua, pixatuta, hau, nutrizionista honek hau esaten zidan, besteak hau esaten zidan, denan kontuan hartu, medituta, eta claro, ez bazen helburua txapelketa hori irabaztea, edo txapelketatzen aurrera joatea, ez bazen helburua lortzen, hasierentzako egindako lan guztiak ez zuen zer balio. Eta orduan zen dena, pikutara botatzeko, eta orduan atrakoi bat, edo atrakoia jotzen dituen, eta horrek ematen zidana da, energia gero eta gutxiago sentitzea, eta gero eta kulpabilitate sentsazio handiagoa. Dena nondi dator baita ere. Nire kasuan, emaitza bat nahi izatetik, jende asko ikusten duan bezala, kiloa jetxi nahi ditut. Zertarako nahi duzu kiloa jetxi? Bilatu zazu zure gorputza ondo sentitzea, energia sentitzea gogoan, edukitzea gogoa, mendira joateko, hau egiteko, aktibo egoteko, ez? Ez jendeak ikusteko muskulatua zaudela, zertarako nahi dut muskulua? Orduan eta pixutxoa egoteko, eta gero molestiekin egoteko, eta gero horrek behar dut deskansu gehiago, behar dut jan gehiago, zertarako? Ez ez, nire duena da, nire biologian, nire optimoa bilatzea, nire energiarekin egotea, mendira joateko, korrika joateko, edo indarra egiteko. Baina, bilatzen duguna da, kanpokoak ondo ikustea, eta ez dugu hainbeste bilatzen ondo sentitzea. Gogoan izan, bakoitza dugu gure biologia, ez eskatu tximu bati gorila bat izatea, eta ez eskatu, bakoitza bilatu zuen gorputzaren zuen maksimoa, zuen oberena. Eta horrek ematen nik adibidez gaur egun sentitzen izena da, askoz ere inoiz baino energia gehiagorekin, eta aurra esit, kirolari profesional nintzenen baino energia gehiagorekin egunerakotasunean, eta sentitzen izena baita ere da, inoko ez molestiarik, ez minik, malgutasun handiagoarekin, korrika egiteko, dena egiteko. Eta orduan, nola lortu dut hau? Hau lortu dena da, autoestima eta automaitasun propio batetik, non jaten du, kirola mugimendua, ez du behar entrenamentua izan, mugimendua, entrenatu egin badute kirolari profesionalek, daudena hortik bizi direnak. Eta besteak, ikusten duena gimnasioak entrenatzen, behar duzuna da mugimendua, ez da inbeste pixua galtxatzea, ez da inbeste, eman, natura baldin bada gainera asko zera hobeto. Eta gero, jaten duzuna, egin kontziente zer ari zaren sartzen zure buruan. Zergatik, txikitatik neri bezala, satu bat dizute jana, zerbait ospakizunetan, ospatzeko zerbait bezala, edo txintxo portatzen bazara, hau emango dizut, gero oparituko dizut kinder bueno bat, edo jana opari bezala ibiltzen badugu. Uste dugu jana dela zerbait egingo dituna zoriontsu, egingo dituna irabazi behar. Ez, jana bakarri da zure gorputzari eman behar duzuna energia emateko. Eta elikagai horrek eduki bat izan badu energia, hau da, bizirik egon baldin bada, emango dizu energia. Orain,
baldin badauka kodigo de barras eta gizakiak sartu baldin badu eskua eta azukra baldin baditu eta konservanteak eta ez du nahi zure osasuna gizakiak. Gizakiak nahi duena bere poltsikoa betetzea. Orduan, nik gaur egun jaten ditudan dira beti alimentuak, zer alimentuak? Ingrediente bakarra dutenak. Ingrediente bakarra. Eta otorduro ez 5 baino gehiago, maximo 5. Eta ikusiko duzu hori aldaketa hori bakarrik eginda, nola askoz ere hobeto sentituko zaren. Eta jantzazu energia, bizia eduki dutenak, arraia, aragia, arrautzak, barazkiak, gauza naturalak, bai? Eta hemen bestakoak baldin badira askoz ere hobeto. Eta ikusiko duzu, ez dakazule inongo dietarik edo jarraitu barik ez dela hainbesteko disiplinari behar, zu askoz ere hobeto sentitzen hasteko. Bigarrenik, niretzako basea, persona bat ondo, hori da lehenengo pauso egin behar duguna, ondo sentitugu, gure burua maitatu, kirola pixkaten bitartez, alimentu honen bitartez. Eta ja ondo sentitzen hasten garenean, askoz ere errezago zaigu harreman onak sortzea, bestekin ondo harremantzea zelatik. Ni baldin manago tristea, baldin manago haserre, baldin manago beldurrez, ez naiz harremantuko modu natural batean. Aldiz, ni sentitzen banaiz gustora, pozik, energiarekin, nire harremanak askoz ere errezagoa da onak izatea. Bai, eta honetarako behar duguna batetik handa, zure harremanak eta emozioak kudeatzen jakitea. Jakintzazue ditugula milaka eta milioika emozio. Segun eta ze konexio neuronala egiten dugun, gure sistema parasimpatiko edo simpatiko aktibatzen dugu eta horrek deitzen diogu emozio. Bai? Hemen asko sakondu daiteke, baina gaurkoan ez da helburua. Esan nahi dizuna da, esan dizuen bezala, zerbait kritikatzen baduzue, dela zerbait ikastekoa. Nik kritikatzen nuen adibidez, Cristiano Ronaldo kritikatzen nuen. Eta zergatik, beti izaten ze arroa den, eta zergatik zen, nik asko nuelako autoestima eta konfidantza falta handiagoa. Zer ari nintzen esaten ni, ze egoista den persona hori, ze arroa den. Eta ni barruan zer esaten nuen. Ni eskerrak ez naizena horrela, ni persona zer naiz, hobea naiz. Persona hobea naiz, humilagoa izateagatik, bai. Eta izkutuan joategatik eta maskara jartzeagatik eta ez ausartzeagatik pentsatzen duzuna esatea hobea zara orduan. Bai, hobea, ni humila naiz, ni ez joango horrela txur. Hobea zara. Orduan, norrari da noren gainetik jartzen. Ni uste duzu persona bat humila edo gizartean ikusi delako hori ekintza horiek humila dira beste baino hobea zarela. Ezerk ez dizu hobea edo txarrago egiten, persona guztiak berdinak gara. Bai, orduan, kritikatzen dugun guzti horrek zerbait erakutsi dugu edo gaur bertan goizean izan duan saio batean. Eske ez dut aguantatzen gezurra esaten dira persona. Eske gezurretan ari zait eta badakit gezurretan ari dela eta ez dakit zer. Eta joten zara sakontzen eta zuk bai eta nora gezurra esan diot gaur senarari plan hau egin nuen eta beldur nintzen esaten banion egia esango zian igual ez eta orduan gezurra esan diot. Zuk gezurra esan duzun, eta zuri gezurra esateak gaizki sentiarazten dizun, orain ikusten duzunean beste bat gezurra esaten, zuri gaizki sentiarazten dizu. Lasai egon, zu barruan, ez duzunez inoiz gezurrek esaten, eta kongruente bilakatzen zarenean barruan, zure balore eta baloreekin bat egiten duzunean, eta egia hitz egiten duzunean beti, lasai egon, zuri zizu etorriko pentsamendu ere hori gezurretan ari da. Etoste bat zizu esango duzu, arazoa bera du, sufritzen bera ari da, ez ni. Así que, dena barrutik aldatzen da. Beste gauza bat aldatu behar izan duanenik, nire duelu prozesua, bai? Duelua, niretzako herida hori izan zen, kirolari bezala amaitu izana, eta guzti horrek prozesu bat behar izaten du. Esaten duena, duelua beti da egoarena, hau da, egoak zituen espektatiba batzu, hasieran nahi zuen kirolaren bizi uste gehiago, gero nahi zuen iragazle izan, eta hori amaitu denez, horrek behar du duelu bat, egoak behar du, bai? Gure maitasunak berez ez du behar duelorik. Baina hartzen duzunean eta hartzen zarenean ikusten, hau dira galduitu duan gauzak, honik nola egin dezaket hortik positibo, zer ateratzen dut? Eta ateratzen duzuna da, horri esker zer atera dut, nahi dudan bizia edukitzea. Ez daukat jeferik, ez daukat asteburuetan partidua jogatzea jun beharrik, nahi dudanean egiten dut lan, nahi dudanean ez, nahi dudan lekutik egin dezaket, nahi dudan joan daiteke oporretara, nahi duenen bideiatu dezaket, diruz irabazten dut askoz ere gehiago profesionaletan pelotari nintzena baino askoz ere gehiago. Orduan, gauza asko atera ditut supuestamente zerbait negatiboa zenetik. Bai, orduan, denak guk sortzen dugu segun eta zemateko gaitasuna daukagu, bai? Eta hirugarrenik ekonomikoa, beti diot, hau niretzako dirua ez da garrantzitsua. Niretzako garrantzitsua da gu jakitea osasunez ongi egoten, jakitea ze jan behar dugun, zer ez dugun jan behar, eta oraindik baldin bazaude pentsatzen gozaldu egin behar duzula, gozaltzea dela garrantzitsuena, eta gainera zerealak eta abena direla ona, mesedez, ireki ditzagun begiak,
bai, ni ez naiz esateko zuri zer gozalduta zer ez, baina hasi zaitez pixka kontziente egiten jaten duzun horrek zer nola sentiarazten dizun. Zer, abena hain baldin bada ona, eta hain balitz ona, abena eta zumo naranja, bazkaltzeko ere ona izango litzateke ez, eta faltzeko ere bai, baina orduan ez. Eta bueno, hor atzean gauza asko daude, zerealen produzitzaile handiena Ameriketako estatu batuak dira, abenaren produzitzaile handiena Errusia da, bi potentzia mundialak. Orduan, goazen pixa kontzientzia hartzea, bai? Nola sentitzen zara zu gozaldutakoan? Nola sentitzen gara gozaldu gabe? Nola zer dira benetan niri ongi sentirazten duten elikagaiak? Zitzu dira niri tripa puztutzera ematen diatenak eta energia jaistera ematen diatenak? Pixa kontzientzia da. Kontzientzia hartzeko behar duguna da distantzia eta lasaitasun badartu. Baina nola gauden korrika eta presaka gizarte honetan batetik bestera, eta ez dugun denborarik hartzen hobeto esan da lasaitzeko eta kontzientzia hartzeko. Horxe gabiltza, sufrimenduan, gizartea ikusten du sufritzen, baina sufrimendu horrek kontzientzia bat ez badu esnatzen eramaten ez du ezertarako balio. Aldiz, kontzientzia bat esnatzen denean, zu kontziente egin da aldatu ditzazkezu. Bai gauzak aldatu ditzazkezu, kontziente egiten zarenean, hau egiten badut, ekintza hobea dela, hau eginda baino, baina aldaketa hori hasi duzu barrean. Baina hortarako behar duzu, eta askotan beste pertsona batek laguntzen dizu asko, espejeatzen eta kontzientzia hori hartzen galdera baten bitartez, geratzen zarelako, reflexionatzen eta bar. Nik arlo ekonomikoan dio da bezala, ez da ingarrantzitsua, niretzako garrantzitsuena da osasunez ondo egotea, harremantzen ondo jakitea, maitasunezko bizitza bat edukitzea, baina, beti diot, ez dut behar, baina adibidez nahiago dut nire etxean, nire etxeak piztina bat edukitzea, nire etxeak gimnasio edukitzea, nahiago dut, ez dut behar, ez, zorintxutzeko ez dut behar. Baina nahi horrek, ematen zaitu baitere, beste motivazio iturri puntu bat aurkitzea. Nik nire kasuan, esan duzuen bezala, duela 3 urte, hipoteka nirea zen 700 eta pikokoa, nire paroa 900-koa, egoten nintzen begira energia noizen merkeena lavadora jartzeko, egoten nintzen ez dela egiten konpretan ez hainbeste gastatzeko, egoten nintzen, joaten nintzen nun baitera eta begiratu beran zer nahi nuen benetan jan edo, zertan nahi nuen zer emozioan ondo sentitu, beti lehenengo prezioa begiratzen, konparatzen, eta hori da bizitza aske bat, hori da bizitza lasai bat, bai? Eta egin behar izan dudana da, nire sirismenak aldatu, bai? Diruarekiko, ez digut erakusten hau bere eskolan, erakusten dizkute ibaiak eta geometria eta ez dakizer, baina benetan bizitza ez dago nire ustez hor. Eta hau ere erakutsi beharko dizkute eskolan ekonomia nola funtzionatzen duen, zer den euriborra, zer den hau, zer den bestea, eta batez ere diruakiko ditugun sirismen limitagarriak. Hau da, nik ikusten badut persona bat dirua duena, eta nik lehen bezala kritikatzen badut, zerbait txarra egingo zuen, edo zenbat aldiz entzun dugu, dirua aldin badut negozio, suzio, mezu asko ume hori ematen digutena da, retxazatzea dirua. Nik gaur adibidez hau prestatzen eguen eta idazten nengoela, gaurko saioa eta bar, hemen, etxe ondotik pasada aur gazte talde bat, eta batematek piztina eta bar ikusi du, eta bere komentario entzun dut, ditzen da, pero aquí, ¿qué gente? ¿Gente millonaria o qué? ¡Qué asco! Eta txistu ezakit, barrura botadun, kanpora botadun ezakit berentzait. Baina, ume horrek ikusi du dirua duen persona bat, edo bere ustez dirua duen persona bat, zerbait nazkagarria bezala, zerbait txarra bezala. Eta orduan ez du inoiz hori izan nahiko. Eta beti diot, zu diru asko izatea, gutxi izatea, ez dizu izaten ez pertsona ona, ez pertsona txarra. Nik ezagutzen dut jendea, forariak eta bar, diru asko dutenak, eta dira mundialak persona bezala. Eta dago jende txirua dirurik ez duena, eta jende mundiala baita ere. Eta aldrebes ere bai, badago munduan jendea diru asko duena eta gaiztoa dena, badago jendea bai dirurik ez duena eta gaiztoa dena. Orduan, diruak ez dizu esaten ez ona edo ez txarra zaren. Baina nik kritikatzen badut zerbait dirua duen persona bat adibidez, nola nahiko dut nik gero persona hori izan? Ez dut nahi. Eta loteria tokatzen bazait ere, izkutuan ibil beharko dut zergatik, nik ez dut personaje hori izan nahi. Eta hau ikusten dut, gauza asko guztiekin bezala, adibidez, errexago ulertzeko, nik ertzain bat ikusten dut, eta errabia bat suposatzen badit, nik ez dut nahiko inoiz ertzain izan, bai? Eta gero, esan dudana, ertzain hori izan daiteke pertsona hona edo txarra, edo zuk dirua izan daiteke pertsona hona, edo izan daiteke pertsona txarra. Ez dizu zure lanpostuak, ez dizu esaten nolako persona zaren. Baina nik hau denak kontatzen dizkizuet, nik sufritu ditu dalako. Nik leheno ikusenako ertzain bat edo pertsona bat dirua zuen eta barruan errabioa sortzen zidalako horrek. Eta da aldatuta ikuspuntua, bilakatuta
zer nahi duzu izan, hautatu, ez da ez hobea, ez txarragoa, ez hobea, zer nahi dut, jo, nik nahiago dut, eta ikusi dut, nire bizitza hobea dela diruarekin, o dirurik gabe, orduan nahi dut, orduan lanketa hasi banaiz barrutik egiten, ezin dut ikusi zerbait izan nahi ez dudana bezala, bai, bestela ez dut inoiz lortuko, eta beti diot, dirua, ez da, exitua erakusten digute, dela dirua edukitzea edo fama edukitzea, ez da hori, guztiz, ez dut, gainera, diru eta fama lortzen dutunean, orduan eta gehiago kostako zaitu benetan zoriontsu izatea. Niretzako exitua bizitza honetan da, zu zure buruaren kontrola eduki ahal izatea, zuk bizitza lasai bat, aske bat eta zoriontsu bat bizitzeko eta maitasunez inguratua. Nik askatasuna diodanean esan ditudana da buruaren kontrola edukitzea, eta ez izatea zure buruaren titere bat. Ez izatea, esan ditudana, orain igandea da, edo gaur igande goizea, eta lanean nago, eta buruak izan esaten, ez gaur deskansatu zazu, edo ez, gustora nago, eta bihar goizean eba nire ilobarekin astelen goiza da, eta hartu du goiza libre, ilobare eskolara joateko, eta lasai gozaltzeko, eta bar. Eta ez da nire burua, ez, porque bihar astelena da, eta produzitu behar duzu, ez, aski naiz. Bai, eta ez da ere, orain afaltzera noa adibidez lagun batzuekin, eta bihar goizean ez nahi, jaiki beharko nuke eta jaiki ezinik, ez jaikiko nahiz nire orduan, hori da askatasuna nire ustez, nire iritziz. Eta esaten nahi izan guzti hau da, nire iritziz, nik ez daugat arrazoiek, nire ez konpartitzen, nik bizitu izan dudan eta bizitzen ari naizena zuei espero dudalako balio izatea. Bestetik, lasaitasuna da nire burua gai izatea, erabiltzeko, enbede etorkizun leheno egiten bezala, negatibo batean jarri, hau da, pelotari izan da, eta hau kontratu bukatzen badiate, eta ez badiate renovatzen, eta horrek guzti jaratzen dena, ansiedadea, sufrimendua, eta egoera momentua txarra egiten nahi naiz, etorkizun txar bat erakartzen ari naiz, gai izatea, esateko, ez, zer da nik nahi dudana, zein da nik bizi nahi dudan etorkizuna, hau, coach bezala, horrela bizi nahi dut, bidaiatzen bizi nahi dut, ondo nire burua gorputza energiarekin eduki nahi dut, ondo zaindu nahi dut, lasai bizi nahi dut, naturarekin konektatu bizi nahi dut, maite ditudan pertsonarekin zaindu nahi dut, kantatzeko aukera izan nahi dut, hori da niretzeko nahi dudana. Orduan, gai izatea horrea begiratzeko eta hori sortzeko, bai? Edo ez egotan nire bururez iraganean, ez eske nire aitak hau egin zitarako, edo nire amak hau egin esan zidalako, edo besteak bota zidatelako. Ez, iragana ja ez da itzuliko. Ez naiz bultatu nia 5-10 minutu atzera, baina nola, zer ikasten dut hortik, zer atera ezaket positiboa gaur egun oraina hobetzeko. Dakagun guztia dela orainaldia bakarrik, eta oraina hobea baldin bada joango naizela hobetzen. Eta niretzako horixe da, azkenean, exitua, askatasuna, lasai bizitzea, eta gero, denbora edukitzea, bai, maite izan duten pertsonekin egoteko, afaltzera joateko, planak egiteko, naturarekin kontaktu egoteko, kantatzeko, zure akaitzetaz barra egiteko, kirola egiteko gogoa eta energia edukitzeko, lanera gustora joateko, zer gehiago behar dugu. Niretzako exitua horixe da, bizitzako exitua. Eta gero horri gaineratzen badiogu, ez da beharrezko, baina dirua bai erosten ditura, diruak ez du zoriontasuna erosten, diruak bai erosten du zoriontasuna. Ez du erosiko plenitudea, barne lasaitasuna, badoz. Baina nik adibidez, gurasoek gonbidatu ditut, nik irabazi duen dirua, ez dut gastatu erlojuetan, ez kotxetan, gastatu dut niri ondo sentia hasiko nuen gauzetan. Eta ez dut kritikatzen hori egiten duena, bakoitza librea da, bere diruarekin, nahi duena egiteko, nahi duenak diru kotxe erosi, nahi duenak etxea, nahi duenak erlojua, nahi duena. Nik erabili dut gehiago, nire gurasoak adibidez bideian emateko, bereiek nahi zuten bidei hori egiteko, nire arreba munduko restauranterik honetariko batera gonbidatzeko, gustatzen zelako jatea, nire uste bet ez da nire etxera gonbidatzea nire lagunak eta bazkaritu tordu eta parrillada eder bat egitea. Horrelako gauzak, bai, bakoitzak erabili ditzen dut, baina ni momentu horietan gurasoak gonbidatu dituenean laguna, familia, bai izan naiz zoriontsu, oso zoriontsu gainera, eta momentu horiek ni gordeko ditut bizi guztirako, eta momentu horiek bereiek ere uste dut gordeko dituzela bizi guztirako, eta hori dirurik gabe ezin dut egin. Orduan, diruak bai ematen dizkizu zoriontasuneko momentuak, erosi daiteke, zoriontasuna, baina gogoratu, zoriontasuna bizi mundu guztia bila zoriontsu. Zoriontasuna jakiteko zer den, zuk tristura zer dena jakin behar duzu, emozioak dira. Bai, ez pentsa, egongo zela, ez beti gabiltza plazerraren bila, nahazten dugu zoriontasun eta plazerra, eta orduan dena plazerra. Zu orduan eta gehiago behar, plazer gehiago, orduan eta necesidad handiagoa generatzen ez zera, eta orduan eta zoriontasun gutxiago daukazu. Bai, orduan, hori da zoriontasuna, ados. Hori dira momentuko plazer dopaminikoak
ondo daudenak, eta dirua baldin baduzu aukera gehiago ingo duzu emateko. Baina benetan erosi ezin dizuna da barne lasitasuna. Eta barne lasitasuna da, zuzaren personarekin gustora sentitzea eta harro sentitzea. Eta jakitea zu egiten duzun gauzak intentzion batetik egiten dituzula. Zergatik beti diot, bai infernua eta bai zerua, erlijioak esaten dizuna hiltzen zarenean ezagutuko dituzunak, nik ez dakit hiltzen garenean nola goazen, eta ez dakit itzuliko naizen, ez dakit, igual ez dago hortik ezer. Baina ni badakidana da gaur egun hemen, nik bizi dezakedala nire infernu propioa, ni beldurrez bizi banaiz, edo errabian bizi banaiz. Eta nik bizi dudala hementxe bertan nire zeru propioa, ni maitasunean eta lasai bizi baldin banaiz. Orduan, ez dago hainbeste kanpoan, eta ez dago esan dudan bezala zer dudan kanpoan, baizik eta kanpoko interpretazioa nola egiteko gai naizen. Esan ditut, nik kirolaria, nire ametsa, nire infernu. Beste bat ikusten duzu, nire aita taxista eta zoriontsu. Beste bat egongo da, ezagitzen bat milioi irabazten eta sufritzen. Orduan, ez da inbeste kanpoan zer daukagun. Eta ez du hainbeste aixola bestek nola ikusiko zaituzten. Egin gauzak ongi sentiarazten zituenak zuri, nahietik. Eta orduan, ikusiko duzu, benetan ez dugula hainbeste ere behar, zoriontsueteko. Ikasi behar duguna da, gu gure buruaren kontrola hartzen eta gure emozioen kudeaketa ikasten. Eta hau dena, nik uste eskolan irakotsi barko liguketela. Minimamente, pentsamendu bakoitzak emozio basotzen digula eta emozio konportamentu bat. Eta pentsamendu hori dautorela gure sinismenengatik. Eta guzti hau da, nik aldegintzera egin izena gero eta gehiago azaltzen, gero eta gehiago komunikatzen denoi. Eta baita ere, nik orain konpartituko zut pantalla, espero dut ondo ikuste hau lehenengo aldia da egiten dudala, baina uste dut, orain pantalla ikusten ari zaretela uste dut, orain pagina weba Instagramen zaudetenok ez diazu ikusiko, baina ez duzu zuek ikusiko, YouTubeen baldin bazaudete eta pasatzen bazarete ikusiko duzu pantalla konpartitzen ari naiz. Nik bi zerbitzu nagusi ematen ditut, bi gauzetan laguntzen dut batez ere. Laguntzen dut pertsonei Bizi Bibir programaren bitartez, hemen daukazuena, eta Bizi Bibir programan lantzen dudala batez ere da, gure autoestima falta, beldur diren pertsona horiek berein iritzia ematera, edo kanpokoen iritziak afektatzen duten pertsona horiek, ikasteko gu hobeto eta askeago eta lasaiago bizitzen, eta beste zerbitzu nagusia da Winners Formation, bai? Eta hemen daukazue, web horrian, servizioz edo oraingoan euskaraz ari naiz, zerbitzuek atalean, sartzen zarete, eta Winners Formation hor daukazue baita ere azalduta. Winners Formation barruan baita ere lan egiten dut, kirolari profesional eta amateurrekin, eta hemen bilatzen dudala da, egiten dugun hortaz disfrutatzea, ez benetan, zertarako nago jokatzen, bai, irabazi nahi dut, ados, eta denon nahi dugu irabazi, noski da preferiblea, bai, nahiago dut, baina ez dut behar, ni zoriontsu izateko ez dut behar. Orduan, goazen ikastea gu ondo sentitzen, gu disfrutatzen gure prozesuaz, horrek emango digu errendimendu handiago bat ateratzea, eta horrek emango dizu gainera emaitza hobeak lortzea, bai, eta hau da, baita ere, ikasten duena eta gaztei batez ere erakusten didana da, bi beldur kentzen. Gazte askok ikusten ditut, daukatela beldura handia faiatzeari, akats egiteari. Eta zergatik dute hainbesteko beldura faiatzeari, akats egiteari. Bai, erakutsi dutelako ondo egin baduzu zorionak, eta gaizki egin baduzu kulpatzen zaitut. Eta gaizki egin duzu, eta suspenditu duzu, eta ez duzu balio. Eta horrek ematen dena beldur eta tensio handi, eta ez ausartzera, ni izatera eta alegintzera eguneko ematera. Eta gero guzti horrek ematen duena baitere, gaur egun gaztek nola sare sozialetan eta erabat dauden konektatuak daukate batetikan konzentrazio gaitasun oso nulua, oso baxua, zergatikan sare sozialak egiten dituzte aktibatu burua eta gero ez naiz gai ni ikasketetan konzentratzeko, ez naiz gai nire kirolean konzentratzeko, ez naiz gai konzentratu eta hor egoteko, nola errendituko dut ondo, ezinezkoa da, eta orduan dator porrot gehiago, akats gehiago, eta sare sozial eta pantaien gati da ina handi batean. Eta bestetikan, daukate ondo ikusi nahi, sare sozialetan dena ikusten da polita, ez? Bakoitzak bere alde ona, bere alde polita, eta orduan uste dute hori lortu behar dutela, eta hori ez dute lortzen, ez dutela exitua lortzen, eta orduan guzti horrek ematen die baita ere asko sufritzera, bai? Eta horrek guztiak ematen die frakasatuak sentitzera eta motivazioa galtzera. Eta motivazio falta horrek zer ematen die? Dopamina bila gehiago, pantalla gehiago, eta pantaiak ematen die ikusi nahi dutena, dopamina, baina dopamina ematen mara izin ere buruari esfortzurik gabe, gero seiozu gazte hori esfortzatu behar duela, dopamina berdina lortzeko, helburua lortzeko. Eta ez du, orduan, ustari garela gizarte ahul bat sortzen edo etorkizun bat, aldi batean, aldatu beharko ginduzkena eta erakutsi beharko genukela guzti hau eskolan. Hori guztia dela eta sortu dut, eta orain nahi dut ikustea zuek, nire eskola propioa bizitzarako online eskola. Batetikan,
erramientak, niri funtzionatu daten erramientak eta nire bezeroei funtzionatzen egiten erramientak zuei erakusteko, eta eskola hau da zuen kixara egin alizateko. Dakazuen bezala, bi zerbitzu ematen dut, bi formakuntza, bizi edo Winner Formation, eta hor nirekin zaudete, eta nahi duenak bere kontura egin, edo norbaiti, semeari beste modu batera ezi, edo nahi duena, ez duena ikusten nire beharrik, edo nik gainean egoteko beharrik, nahi duena bere kixara egin, eskola hau sortu dut, non 3 kurso erakusten ditut, lehenengo kursorenetako importantena, hemen osasuna eta burua, bai, ikastea gure burua osasuntsu mantentzen, esan bezala hemen 21 bideo dituzue, PDF-ak, esku horriak, herramienta piloa, 21 bideo esplikatuz pausu bakoitza zein den eman behar duguna kurso honetan. Gero, bigarren kursoan daukat, esan bezala, emozioak eta harremanak, hau da, lehenengo, gu ikasi dugunean ondo sentitzen, guazen orain barruko emozio horiek hobeto kudeatzen ikastera, guazen beldurrei aurre egiten ikastea, guazen errabiari beste modu eta ikusta, guazen triste gaudenean gaiz eta gure burua klarifikatzen eta motivazioa sortzen ikastera, hau dena guztia, nire ustez eskolan erakutsi beharko litzatekena. Eta 3. kurso bezala jarri dut, exitua, dirua eta disfrutea, bai? Niretzako bi horiek dira garrantzitsuenak, eta hau ere bizitu izan dudanez, hementxe daukazue, baita ere, abia puntua ez, diruarekiko ditugu sinismen limitanteak, nola diru erakarri egiten da, energia bada, maitasuna bezala xe, eta guzti hori, egin behar duguna da, ditugun reprogramazio limitante horiek reprogramatu, desikasten ikasi berriro ikasteko, eta guztia azaltzen dut eskola honetan. Aztu gabe esan, nahi baduzue, eta eskolan hasten bazarete, niretzako garrantzitsuena izango litzateke 2 kursoak egitea, eta horregatik diot, 2 kurso egiten badituzue, eta hau hemen grabatu geratzen da, 3. kursoa nire esku joango da. Bai, niretzako ez da garrantzitsua dirua eta exitua da disfruta, baina bai oso garrantzitsua osasuna gorputza, burua, eta baita emozioak eta harremanak. Lehenengo 2 kursoak egin nahi dituzuen hori, orain dator oparia, bukaran oraindik ez, orain laizter esango dizu zein den gaurko oparitxoa, baina nahi baduzue kurso hauetakoren bat probatu, bat probatzen baduzue, gogoz geratuko zaretela, esango dezu, Joaxer, ze ona, baina nahi dut gehiago. Eta geratuko zarete, 2 hartzen badituzue, zuzenean, 3. ere kontu, eta orduan eskola guztia, formakuntza guztia, betetzen duzue. Hau esan da, baita ere badakizuen daukat komunitate bat, hemen elkartzen gara aste artero, irakasleak, euren seme-alabei hezkuntza hobea edo erraminta hobeak eman dizkiten gurasoak, eta beti galderak, eta kirolari profesionalak ere bai, aste artero juntatzen gara, eta hemen, oso zuzen izaten naiz, oso zorrotza izaten naiz, askotan sare sozialetan ezin naiz hain zorrotza izan, hain zuzena izan, heita jasotzen dugulako, edo horrelako gauzak, igual, esan bartzei delako, eskatu dizuten persona bati, laguntza eskatu dizun inorri, nik ezin dut lagundu, beraz, igual horri diot esan behar horrelako gauzak. Bai dara nire iritzia, gaur egun gizarte bezala, nahiko aul bizi garela, edo uste dugula segituan esaltatzen garela, eta hori ikusten dut, gaur bertan arratsaldean atera nintzelako, eta ikusi dudanean persona bat txakurra, umekarroan paseatzen, txakurra ateratzea umekarroan txakurra hartuta, ze gizarte sortzen ari gara, eta beste batzuk gerran, eta beste batzuk sufritzen, eta goseak, ez? Orduan, beti dudana, sare sozialetan, askotan moztu behar naiz, eta ezin dut pentsatzen duen guztia esan, hemen, esaten badiazu, ikusten dizudana, lagundu alba zaitut, beti nahietik, askoz ere, zuzenago joaten naiz. Eta ez baduzu, aste arterako saio hauetan online parte hartu nahi, baita ere ekitaldiak sortu ditut, bai, eta hemen uste bukaerara baitut 4-5 bat, non elkartzen ditzen, gero eta gehiago ikasten duten pertsonekin, irresponsableekin, beti diot, oztopoak bizitzan deno ditugu, baina batzuk erabakitzen dugu oztopoi aurre egitea, batzuk hausatzea, haizu, niri hau sentitzen dut, hau pentsatzen dut. Eta niri oso lasai eta argi izan aldidazue, orduan sortzen dituena da, paseotxo bat, menditikan, edo egin genuen bezala zalautzen plaiatik, edo bazkari bat egin, edo kafetxo bat hartzeko geratu, eta hor, komentatzen didazue, niri hau pasatzen zait, eta zergatik da, eta zer egin dezaket, edo nola ze aholku ematen didazu, edo zer lokesa. Eta orduan, elkarri ere asko laguntzen gara, eta orduan, beste aukera bat, beste zerbitzu bat daukazuena eskuragarri. Esaten dudan zen bezala, nire bi formakuntza garrantzitsuenak, potentenak dira
Winners Formation eta bizi bibir, 2 hilabete irauten dute, egoten zareten nerekin astero, saio batean, saiotik saiora segun eta zer ikusten dudan bidaltzen dizkidute herramientak, esaten dudan bezala teoria jakiteak ez du deus balio, saio hau zuek ikustea teoria da, ez du deus balio, praktikara pasa behar gara, eta orduan ematen dizkizuet herramientak saiotik saiora zuek praktikan jartzeko eta praktika horrekin niregana etortzeko feedback hori jasoz, 2 hilabeteko lanketa horretan. Nahi duzuela zuen kontura egin nire beharrik gabe eskola hor daukazue, 3 kursotan banatua, hartzazue eta zabaldu zuen ingurukoekin ere bai. Eta gero nahi duzuela, komunitateen parte hartu zalantza galderak egiteko, izan irakasle zaretelako, izan guraso zaretelako, edo barruan daukazen zerbait komentatu nahi duzuelako, aste artero juntatzen gara, 7 herrietan, gero saio horiek ere bai nahi dituzuen ainatan ikusaldi ditzakezue, eta nahiago duzuen erekin presentzialki egon eta ez online bidez, hortxe dituzue baita ere ekitaldiak eta aukera ezberdinak nerekin egoteko. Hau guzti esan da, ekipo, etorri da azkenean zuen ordua, segurazki honen zaila egongo zinatela, jokutxo bat egingo dizuet, eta jokutxoa da, orain 8 dira, eta ni afaltzera joan behar dut, ez naiz egongo hemen zuen WhatsAppen, eta hasi nahi dut, ez dut hasi nahi, zuek erabaki, zalantzan baldin bazabiltza nik esango dizut, zerbaitegatik dela, bestela ez zinela egongo hemen itxaroten satudan txapa guzti hau entzuten, hemen baldin bazauden nerekin da zerbaitegatik da, nire ustez, baduzulako hobetu nahi bat edo zerbait hobetzeko, bai? Eta opari izango da, dado hau botako dut, eta ateratzen den zenbakia, izan bata, 2, 3, 4, 5, 6, edo zazpia, 10 aldiz biderkatu, eta 100 horreko deskontua egingo dizuet gaur edozein zerbitzu hartzen duzuen pertsonei. Hau da, botatzen badut bata, eta bat ateratzen bada, 110 deskontua edozein zerbitzu hartuta. Izan bizi bibir, izan Winners Formation, izan gazteentzat, izan eskola, izan komunitatea, edo izan ekitaldi bat. 6 ateratzen bada, 160 deskontua edozein zerbitzu hartzen duzuela. Noiz arte? Gaur gaueko 12 arte. Ni gaur seguru aski 12etan oraindik lortzeko egon naiz, eta zuek erosketa normal egin, eta gero bihar edo etzi, bihar, itzulketa hori egingo dizuet, deskontu hori egingo dizuet zerbitzua erosi duzuen hori, edo zerbitzu hori hartu nahi duzuen guztioi. Bai, beraz, ongi iruditzen bat zaizue, oraintxe bertan botako dadoa, nire nervioso nago, zen bat ateratzen den, eta ateratzen den arabera, oratu horren deskontu izango duzela gaur 12 arte. Bai, hemen txedoa, egitxiko ditut. 5, ez dakit ikusten duzuen, mugituko dut hemen, ikusten da, 5 atera da, bai, ikusten da, ez da ikusten, bai ez? 5. Horrek esan nahi du, 5 atera nahi esan nahi du, 150 deskontua izango duzuela, edozein zerbitzu hartzen duzuela nire web horrian. Asierarteaga.comen sartu zaitezkete, eta hor edozer zerbitzu hartzen duzuela, 150 deskontua. Esaten dizuen bezala, ez da nire nahia saltzea ezerre, nire nahia da zuek bizitza beste modu batera bizitzen hastea, horregatik da aukera hau, orain ez naiz ni afaltzera noa, zuek ikusi zer egiten duzuen, eta esaten dizuena, zalantzan baldin bazabete, da zerbaitek barruan esaten dizuelako hau dela bidea, beste ez zinaten hemen egongo, eta beti diot, gero zalantzak beldurak dira ez, baina inkongruentziei aurre egiten hasten garen eta gure buruei egiaz hitz egiten hasten garen, gure baloreekin bat egiten dugunean, nik baloretan baldin badut, nik lehenengo zer da niretzako, dirua da edo osasuna da, niretzako zer da, zuek erabaki, zer aurrena, dirua, eta horren arabera erabakiak hartzen hasten zareten bizitza honetan, bidea irekitzen da. Nik hau egin nuen orain dela 3 urte, ez nion garrantzia eman diruari, zergatik niri garai hartan esan bazen idaten, nahiago nituen 1000 euro eta piko irabazi, 2000 euro irabazi irakasle bezala, zergatik nahiago nuen dirua baino ni ondo sentitzen nire ezean, eta gaur egun horren ondorioz irabazten du 1000 euro eta piko, media bezala ikasik urtean, kasik gabe. Gero 150 endo bat zaio, eta gure estatu maiteari eman behar diogu, eta guztiko gastu asko daude atzean, bai? Baina, azten garen gauzak egiten, benetan, ongiak zer egingo dit, edo leheno jaten nintzen nahi bez jatera, eta nola ordainduta zegoen, jandena. Eta gero tripako mine da, ni benetan zera nahiago dut hori utzi jatetik, eta ni ondo sentitu, ez? Bai, sentitzen dudana, barruan. Azten garenean gure ongizatea, gure osasuna zaintzen gehiago, bai dirua edo zeroin material lortzetik, orduan da gure bizitza hobetzen hasten dena.
Hau esan dakipo, mila esker hemen egoteagatik, mila esker hau dena posible egiteagatik, mila esker laguntzen usteagatik, zorin privilegiatu bat sentitzen naiz, privilegiatu sentitzen naiz, egunero jasotzen dudan zuen WhatsAppegatik, zuen mezuagatik, eskertzagatik, eta zuen irribarriak ikusteagatik eta hitz horiengatik, bai, benetan, ez dakit nik merezi duena baina gehiago den, baina askotan hori pentsatzen dut. Eta benetan, eskerrik asko guztioi horregoteagatik. Hau izan da dena gaurkoz, eta laizter arte, ongi izan, agur.